erregina gaiztoa, emakume xar bat. Egunon, politori. Nor zarazu? Amuna xar bat naiz, ura nahi dut. Edan, amonatxo? Eskerrik asko. Tori, sagar hau zuretzat. Oh, eskerrik asko. Lasai. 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 Gero ipotxak etorri ziren lanetik. Edurne zuri. Hilda dago! Zazpirak nigarrez hasi ziren oso goibel. Hurrengo egunean, basoan printze bat ari zen pasiatzen, eta ipotxen etxera sartu zen. Oh, neska bat hilda. Bai polita dela. Musu bat emango diot. Non nago? Piztu eginda, biziri dago! Goazen gaztelura. Han ezkondo egingo gara. Nahi alduzu? Bai. Bitartean, erregina gaiztoak. Sagarra jandu, edurne zuri hilda. Orain bai, ni naizela politena. Izpilutxo, ezaidak, nor da emakumerik politena? Edurne zuri da politena. Edurne zuri? Baina hilda dago eta. Ez, bizi da, eta gaztelura dator printzearekin ezkontzera. Edurne zuri hilko dut. Hurrengo egunez, printzea eta edurne zuri ezkondu egin ziren. Eta errege zaharrak printzeari bere koroea buruan jarri zion.
Ipotxek oso alai dantza egin zuten. Baina erregina amorruz beterik zegoen, eta behin berri zedurnezuri hil egina izan zuen. Baina ez zuen lortu. Orduan, iges egin zuen betirako, eta etzen gehiago gaztelura itzuli. Eta denok oso pozik bizi izan ziren geroztik.